Kaixo denoi, nola gaude gaur? Ondo! Kaixo, ondo, eta zu? Nire bai. Bueno, ezagutzen ez gaituztenerako hasierako estanda gara. Aditu talde bat haurtzaroari buruzko gaia jorratzen ditugunak. Bereziki gurasoei eta hezitzaileei zuzenduta. Eta hemen gaude beste egun bat elkartuta, Sara, Ni, kaixo. Jone, Kaixo! Sergio Kaixo! eta ni Naia. Eta bueno, gaurko kapituluan elkarrizketa zoragarri bat ekartzen dizuegu. Bueno, ezagutzen duzu Nera Mendizabal? Bai, lehengo astean egon ginen berarekin elkarrizketa batian testuan. Bai, hori da. Bai, dakizuen bezala, gure gonbidatu gaurko podcastean Nerea Mendizabala da, komunikatzaile trebea. Gainera, berarekin hitz egitea oso arin eta naturala egin zaitu. Sarak lehen esan bezala, elkarrizketa hau egiteko zestuara joan ginen, eta berarekin mintzatzen egon ginen kafetegi batean oso gustora. Gaurko kapitulu honetan Nerea Mendizabalen hitzak ekartzen dizkizuegu. Gozatu ezazue. Kaixo egunon, gu gara Zeraren estanda podcasteko taldea, Naia, Sara, Sergio eta ni Jone. Eta bueno, gaur gure lehenengo kapituluaren izena, lehen hitzak, Nera Mendizabalen ahotsak deitzen da. Eta hemen alboan daukagu gure gonbidatu berezia, Nerea Mendizabal. Kaixo, egunon, eskerrik asko gonbitea luzatzearren. Kaixo Nera, zen moduz. Oso do, hementxe. Egunez, komunikazio ezbortitzan gehien bat aditua zea, eta asko gustatuko zitzaigun zure iritzia gurekin da besteakin fiskat partekatzia. Eta hoxe, pixkat haber altzan aurkeztu eta hola, batematek ez baizu ezagutzen, pixkat jakiteko nondik kuloan. Vale, bueno, Nerea Mendizabal, zestoarra hemen elkartu gehan herrikoa. Eta, jendei gustatzen zaio jakitea igual ez, zertan nolatan nahon, gaur egun eiken nahi naizena, eta nire ikasketak izan ziren gizarte hezkuntzakin hasi nintzen, gero psikopedagogiak ikasi nituen. Eta, ama izatea ere goiz erabaki nun, eta amatasunak jarri zian pixkat oso agerian zauden nire zailtasun edo nire torpezak, eta hortik hasi nintzen pixkat bilatzen niretzako baliagarri hauek izango ziren gauzak. Eta ustekabean topoinun komunikazio ezbortitzakin. Garai hartan baita ere masajeko hezitzailea nintzen, eta kongreso baten, tailertxo bat jarri zuten komunikazio ezbortitzekoa, eta han esan nugu, hementxe dago bilatzeten dana, eta nun buru belarri jarri nintzen formatzen, nik nahi nolako neuretzako barnera. Eta gero, aukerak eman dizkit bizitzak, hau konpartitzen eta zabaltzen juteko. Gaur egun zertifikauta modelo honetan, eta lan parte gehiena, aritzen naiz gurasoekin, guraso eskolak, itzaliak, akompainamentuak egiten, eta gero ikastetxetan irakaslei formakuntzak ematen. Eta azken urtetan baita, denbora eta inbertsio desente egiten hitz baita, materialak, liburuak, jolasak, gidak... Hori ikusi genuen, dazkazula jolas batzukola moñeko batekin edo. Zutani jolasa, karten, bitartez kartak diala, gure emozio eta gure beharrak identifikatzen laguntzeko. Omiakin marrazki bidez eta... Eta orduan, horiek adimen emozionala eta gatazkan kudeak eta irako bideo da jolasa. Eta azken urtean, materialak baita euskeraz, gauzabek euki... Zartzen liburu gomendatzen diozu 0 eta 3 urte. Galdera ona. 0-3 zuzenduta behaientzako liburua ez da, 0-3ko... Edo gurasoei. Hori, 0-3 espezifiko ez, baina gurasotasunai beira elkarrekin hasi liburua idatzen unean gurasoentzako pentsauta egin. Eta hor dago, komunikazio bortitzeko atal bat, entrenamentua egiten juteko, eta balio digu, harreman gure semela bigo, eta antzako ere, baina liburua da idatzita, guraso bezala etortzaizkigun erronkaetako. Eta gero, komunikazio bortitzen da parte, liburu hortan elantzeialako, bai empatia, asertibitatea, mugak, arzerrea, autoestimua, orduan, kapitulozka, gurasoei behituta hori izango zen egokina. Hori, zu funtzean egiten
hitzaldi eta hola horietan, edo familiakin hitz egiten edo, zein dan behaie komunikau dizuen gatazkaik edo beldur hola handiena, en plan, aurrakin zatzeko orduan, ze egingo honen aurrean? Asko errepikatzean egoeratako bat da, edo kezkatzeuna, sentsazio okitza seme-alabak ez diatela kasu ikiten. Eta ez diatela kasu egiten, gauza askotara zuzenduleke eskasuetan, pantailan erabilerakin, ez dira kasu egiten itxaltzeko, edo itxian laguntzeko, edo egoera juteko, edo hortza garaitzeko, bai? Sentsazio hori gero gai ezberdinetan estrapola oleikena, baina kasuik ez egitea, eta hori, klaro, ja, 2 urtekin, sentsazio hori bali makazu, gurasoan beldurra izatea, joder, da, 2 urtekin kasuik ez petiten, 14 zein goit, Bueno, askotan, impotentzia hori eta jutekealako, etorkizuna, ja, fantasiatzea edo imaginatzea, eta hori errepikatu izatea, eta gero, bueno, baita ere dia, segun segurasuei, berbada, keskatzei asko, elikadura. Segun segurasuei, keskatzei jo, lagun artean nola idan harremantzen, da ze pasatzen nahi dan, eta gero guraso bakoitzak daka bere, eta segun aurra nola da, edo anai arrebarteko liskarrak, bide desientetan errezeu. Baina entzute aktibua nola aldegu ondo praktikan jarri? Nik desberdintzet, entzute aktibua eta empatia. Gero orokorrian nahiko elkartuta erabiltzet jugu, entzute aktibua esate denean askotan empatia zaigea. Nahi gustatzen zaiz desberdintzea, hitza behar hartzen baldin badet, entzute aktibua da aktiboki entzutea. Zer da entzutea aktiboki? Guantxe bertan ni hitz egiten nahi naiz, eta zuek isilik zaudete. Entzuteko baldintza bat da, aktiboki entzuteko baldintza bat da, isilik egotea. Bi, ni esaten nahi naizen hau, zuek jarraitzea. Isilik egoteak ez ziurtatzen ni esaten nahi naizena jarraitzen nahi zaten, ez? Porque igual, de hecho, pasatzen nahi zaizue, momentu baten entzuten nahi zatea, baina bite batez haizeate urrengo galdera zein da, etxoen, pixkatzeatzen. Claro, orduan, hau da, gertatzen zaiguna. Entzuten jartzen geanian, batzutan, hain naiz pentsatzen, gero esan berdet, edo gero nola izangoa, edo nola erantzungo jot esan hornei, bai? Entzuten nahi baina ez gaude euneko entzuten pertsona hori esaten nahi dan informazio hortan, portzentai bat entzuten, jarraitzen, da bestia, edo, enkargu atiteko dakat, edo, segun entzuten nahi naizena, divertidua, esaten pues igual jarraitzet, baina eske aburritzen nahi baldin naiz, pues nire burua, eta klasetan pasako zaizu ez, da? Zaudeletela hor, da emateko entzuten nahi zatela, baina zuen burua dago, ez dakien nun. Gaurrekin hori zaiagoa da, baina danak atenitzea, eta bakoitza entzuten nahi dana ez da, jarraitzea, eta orduan, entzute aktiboa esan nahi dena da, hitzakin gelditzen baldin badea izango zen aktiboki entzutea, beraz isilik egotea, pertsona hori esaten nahi dana jarraitzea, entzutea, esaten nahi dan informazio hori eguneko egunean. Nire atentzio guztia hor jarrita, entzute aktiboa nahi duenean. Hau ezin du betin, da nahi detenian, ze beharko nuke egitea? Bueno, pues atentzio guztia jartzea, pertsona hori transmititzen nahi dan hortan. Gero, empatia niretzako ze diferentzia da? Empatizatzeko entzute aktiboa behar dut. Lehenengo, enberdet atentzio hori jarrita al 100%, pertsona hori zaten nahi dena, isilik. Guain, empatiaren gehigarria izango zen, entzuteten horren atzian, pertsona hori da. Esaten nahi dan hori, esaten nahi baldin eske agobiota no, porque ezin nahi zailatzen, porque ez da gizera, porque beste ikusi nahi dut nola bizitzen nahi dan pertsona hori esaten nahi dan hortan. Nola sentitzen dute, ze behar duen, bere hitz eta jokara jarrera horien atzetik, ze pasatzen nahi dan pertsona hortan. Da horrek eskatzen beste gradu bat niretzako. Ez da bakargan entzutea bere hitzak. Hitz horien atzean, ze pasatzen nahi dan. Orduan, zenbatiak adibidez, entzute aktiboa erabiliko
empatia gisa, eta perfecto, bale? Nik desberdintzearren, matiz horiek jarriko nizkiloke. Vale. Horren arira, zer gauko emango zenike familiei etxean giro emozional osasuntxu bat sortzeko? Lehenengo gurasuake behaien alderdi emozionala, behaien ongizatia zaintzea. Batzutan bolkatzen gehain beste seme-alabak eta ze behar duen da zena eta bere bueltan eta lana eta zena azkenean gaude oso egoera, justuan, larrian eta txeristen geha eta aurrak ez du errexak hartzen eta orduan bai? Eta ero autoestima ere bailantzeko familien giroa asko eragiten du. Asko, klaro, bai, askotan nire larri baldin manabil eta aurrak lehen osan daun bezala ez bau kasu ikiten ze esango jaiot, eske beti igualtzea, eske ez dezu kasu ikiten, eske beti atzetik biliberen, eta hor autoestimua idea baita markatzen edo seinalatzen. Orduan, lehenengo aholkua izango zen, gazkinean ibiliko zineten, seguraski, eta azafatak ematitxunian bere indikazioak, oxigenoan potua eruitz, soltauko balitz, zeinek jarri berdu lehenengo, oxigeno hori? Zeinek behak? Norbeak. Bai. Ume batekin jungo bagina, zer dengo luke igual? Aurra egitea. Aurra, bai. Eta aurra jartzen azten baldin magea, pues igual gu eta gu hiltzen magea, bestea ere hilingoa. Bai? Orduan, hau bizitza reala ematen baldin badeu, gurasoak lehenengo gure ongizatia ere erreparatzen baino, gure beharrak zaintzen baldin baitugu. Eta horrek ez du esan nahi orduan umianak bigarren planoa joan berduen ikan eta umianak orduan ez, bai? Kompatibilia bata besteakin, baino askotan bestiak eta hau kulturalki ere eta bereziki emakumeak bai eukide bolako lehenengo bestia zaindu, lehenengo bestia eman, lehenengo bai? Orduan, guri azastutzen baldin magea, pues ez geha egongo kondizio honetan. Gu ondoz bagaude, familiko giroa, familiko ambientea zingualako, bale? Orduan, umeen beharrak niretzako lehenengoa naiz aldarrik aukoitunak albaldin bada asetzeko aldan dana, guriak inastua. Vale. Eta hori adibidez ez hitzaile bezala, bain, ustez, igual praktiketan edo indikan ez dakit, baina igual lanian edo, jutezea lanea eta umiak, eta gero jatzezea etxea eta baina umiak, eta lanea da umiak, eta demozan umiak eta horrek kontsumio iteizula eta dana. Bai. Eta hori... Bai, eta horretik ezitzaile bezalare, iruditzen zait lanbide bat dela, bere komplexutasuna dakana, ume bat edo bi gazkaunian, dala, claro, kopuru handi batekin zaudenean, eta gaina ume bakoitza bere ritmo, bere behar, bere histori pertsonalakin, gehi sistema baten, funtzionatzen baldin bada, sistema horrek badauzka bere eginkizunak, edo bere bete beharrak, eta bere baldintzak, eta bere filosofiak, eta orduan ezitzaile batentzako hori edanak egitea, eta gero gaina guraso eta familiekin hartu emanan hartukoa eukitzezue, ez da berdina, BH-ko irakasle batek familiekin ze dago, urtean bi aldiz ikusikoa. Baino 0-3ko ezitzaileak oso harremanetan zaudete familiekin, eta hori ere batzutan presio polita da eta presio bat da baita ere, bai, orduan. Hoi dana zaintzeko, esaten nahi zinean bezala, ezitzaileak nola zaintzen geha, nola zer rekurso dazkat, nire ongizate emozionaleako, nire zaintzako, alik eta oberen eta alik eta zainduen egoteko. Bai, orduan, hemen urgitzei baita ere falta zaigula ezitzaileen arteko kulturan, nola zaintze geha elkar, nola hartzitu guretzako gaindituta baldin manao rekursoak, laguntza eskatzearena, momentu bat erretiratzearena, nasartzea, bueltatzea. Hortako ez baldin makar relegoi, hortako ez baldin madokat elkarren arteko apoioik edo norbean rekursoik, lanbide potentzia.
Bai, porque azkenean ikuste bezuk aurrak initezula lana eta jolasa eta ez dakize, baina horrek mentalki iteizu zea bat, oso kontentia, porque esta berdina ez dan desu bezala bi aur edo emeretzi danak buiakak negarrez eta pardel aldatzeko, vamos. Lineak diferentia dira, orduan, zu jokabidea diferentia izan behar da, eta gaina bakoitzekin diferentia, igual bea eskatzizu zehose, bestia zehose eta... Claro. Hauxe da, zitzaileekin harremanetan noten aizenean, noa esango nuke, desesperazio puntu hori ez, sortzen duna, ikustezulako ume honek ez dakize berdula, baina beste hori egin aldatzen, ez aldatzen, eta ezin dezu, eta igual autonomia nahi ezu bultzatzea, eta nahi ezu beak bakarrik jandezala, baina ikustezu denboraik ez dakala, eta venga! Eta ardo ez dezu, baina hau este nahi, zini nahi dut, baina ez dakat denborai, baina ez dakat beste eskuik. Orduan, bueno, bolako barne gatazketan aurkituko zeate, segurazki, eta hau da, uste, zitzaile bezala, dakan presioa, dauden baldintzekin, alde zuen nahi gozuelako. Eta Liberian horrek ez duken zen, venga, bale, baina nola antolatzen geha, bere denbora eman nahi bali madio, edo hau lain bali madio, honen gana ez ba nahi ziristen, noiz iritsiko naiz, nola antolako naiz, eta, bueno, horre... Eta hori, esan dizuna autonomia sustatzean da, eta hola, ikusi dugu, pues, gehiena, hola, pikret hori gehiena ikusi dugu. Eta hoxe badala, azkenean, autonomia, aurrean autonomia sustatzia, eta hori gaur eskoletan nahi diala pixkat jartzen, baina hendikan ez da honetan. Bueno, nik uste azken urteoetan, Hitlerren mugimendu hau, eta zitzaile ez du ezagutzen ja mugimendu hori, ez? Eta aurreskola askotan, eta ja, ez, barneratzen joan gauza bat da. Nik esango nuke, mugimenduakin, por ejemplo, ja asko, ez, egin dela, psikomotrizitate aldetik eta mugimendu aldetik, eta, bueno, hori beha ere zabaltzen bali madeu beste esparruta, interesantik alaikela, baina igual ez gaudela, bidean gaudela, zan nahi dut. Zitzaile bezala, kontu handia eukitzeue, ez zitzaien, zeseritzen, por ejemplo, ez baldin bada bendikan bere kabuz eseri, edo ez zuti jarri eta oinez erakusten, hori familiekin burruka gehiukiko zuen. Bai, eske hori da, porque igual ezak gurasoak esateizue, baina gero etxian egiteu eta ez dakize, edo orain dikan ez altza, eta ja bestiakin du eta no seke, eta ez gain dikan ez zailo dokatzen igual. Horratikan hori ezitzaile bezala, autonomia eta konfiantza hori balima dakazu ere, por ejemplo, eta hor bat etortzen balima da, esaten, eske fulanito jo init, edgoltza indit, eta kendu indit joztailua, ez? Eta orduan, zitzaile bezala, edo pertsona bezala zertetzegu. Zuk esan hori ez tala iten, zuk esan zer, eta hor, galdera da, autonomia bultzatzen nahi naiz? Esaten nahi naiz, zein berdun. Dana batea. Eta igual pentsatet zuetzea gai izango resolbitzeko autonomik esango izu zein bezun, bai? Orduan, zitza bezala jasotako formakuntzatan berri izango alderdi psikomotor eta mugimenduaren aldean hori oso kontzientzi eta barneratzearen prozesu hori oso abantzauta dola esango nuke, baina igual beste aspektu batzutan ez zain beste, bai? Eta, bueno, autonomia, nik uste, zentzu zabalian hartzen baldin badeu, dana izango zala, ez, autonomiarena. Oain, berriz lehenoko abueltatzen baldin magea, danian bere autonomia eta home bakoitzai bere ritmoa zaintzea eta respetatzea, dazkatzuen baldintzatan ez da errexarroa, oza, nahi dut. Hasieran ere bai mendekotasuna Claro, eske, segurtasun hori... Hoi da. Horratikan autonomia bultzatzea ez da, nola bi urte dazkan, baina beak hazi berdu komunea juten eta parrela kendu inbertza jo.
justamente autonomia ez da kalendarioak esateunian umeek inberko luketen gauza bat, baizik noiz dago prest ume bakoitza egitea nahi deun hori. Pues bea daun prest momentu. Nola jatingoet prest daun? Bea esatik. Egiten dunia. Beak eskateunien, ama kendu pardela? Ez igual ez dauko. edo seinalatzen edo horreik ez dakitzen. Orduan bat, interesa da honian. Hori da. Bai? Baina egun batek ez du interes hori erortzen hainbeste. Ze seinale gehioleke interesaz aparte? Igual inkomoditatearekin, ez da, igual arraro sentitzezu. Bai? Seinaletan bere komportamentuan igual observauko nuke, a ber, igual ja molestatzen jo la pardelak, igual eskatzen nahi dela komunea jutea edo pardelak entzea eta kuleruak edo gantzuzio nahi ditula, interesa egotea, igual inkomodo egotea, baina bereziki maduratiboki nik kaptatzea ja salto bat eman dala hor. Ze, ume batzuk, txixauria edo kakauria bereziki kakaki, gertatzea hau. Kakauria dakatenean, hasieran pardelean ingo eta ez du ebisatzen, eta indeu eta jazta, eta saia edo denbora pasada eta arrunan laite edo. Baina beste momentu baten, aurrak, hasi daiteke, bereziki pardeli gabe daudenean, ite nahi dianean, txixainan azten dianean, eta ite nahi dian, txixa! Eta abisatzen nahi dia, durante, no? Bitartean. Baina gero beste fase badago, eta esaten nintzen bezala kakakin oso garbi ikustea, ume batzuk kakauria dakatenean maiazpilan sartzea, edo kortinatzean iskutatzea, edo, bai? Eta, por ejemplo, hori egiten bali batzen duen, irtetzen zinean kortinatzetik edo maiazpitik, zure gurasoak bazakiten, jazta, hago pastelakin dator, bai? Zuk kortinatzea edo komunea, osea, maiazpilan sartzeko, zu konturatzen zinean, gogua dakat, bale? Eta itezen duen, sentiu gogua zen eukala, beraz kontzientzi bat zeon, eta kontura gorduko esfinterrai eutzi egiten zenion, maiazpira sartu arte, eta maiazpiran sartzen zenean, askau egiten zenun. Orduan, bat dago, kontzientzia, maduratiboki, kontzientzia eta kontrol esfinterana. Hau iteko gaitasuna eukitzea, bale? Bi gauza horiek, bi seinale horiek ez badaude, eta bi urte dazkalako, udara dalako, pardela kendu egiten bali maiot, baina bi gauza hauek egon gabe, ume horrek ezin du. Ezin du, pardela kenduagatikan adoktrinamentu horrekin, azkenean txakurra bezala ikasiten dugu, baina behantzako kriston esfortzua da, eta lehen osaten nahi zineten autoestimo aldetik anen ikuste, bai ama, nire gurasoak decepzionatzetut, edo zitzailea moskea hau da, porque azinan pazientzi egin hasten geha. Baina magia, gana pardela kenduko deu, nahi guztinka, bueno, lasai, ez da pasatzen ezer. Baina gau, hau, eguna torri, baina zero, berriz, baina esan, baina da, eta orduan hor ja ike abitare berekiko mezuak ematen, bai? Lagur biluz, esan nahi dut, autonomia bultzatzeko momentu hortan, ez da autonomoa nahi dutela izatea eta ja, venga, irakutsi berdio beha bakarra ikiten, baizikan bere prozesu maduratiboan prest da honu ez ikustea, interesadakan edo ez, eskatzen duen edo ez, bale? Oie danak behituta, aukerako egin duke, ume honekin hasi laikeu autonomo izaten, honekin oindik ez. Vale? Orduan, seinale horiei. Hau bakoitzaren ofizioa errespetatu behar. Albadeu bai, baina, klaro, beti ezingo deu, eta horretik egin esaten, ostras, ezitzaile bezala, ze beharra, ume bakoitzei bere ritmoa eta bere beharrak asetzea, eta beste momentu batzutan, naiz eta hori nahi edo jakin, pues igual nire baldintzatan danea ez nahi zailauko. Orduan hori ere ezitzaile bezala iruditzen zait, importantia dela, leheno familiatik galdeu zuen, ez da, ze gomendio emango nuke, ezitzaileenzako ere gomendioa da, ostras, zeitet nire espektatibak baldin badia ezitzaile una izateko umeen ritmoa errespetau berdet, errespetau beharra dakat, esaten baldin badet hori niretzako autoexigentzia handi bat izangoa. Eta lortze ez detenean, beti ez detela lortuko, kulpa setitukoet. Eta hortikan bizitzea zuen lanbidea, zuentzako
ez da erosoa izango, ez da satisfaktorioa izango, eta umei ere aliauko zaioena da ezitzaile bat presiopean lortu nahi dulako, ez dulako lortzen, nereatikan igual ez dakiz zer, eta hori ere umei emango diuna ez da izango ez da ere. Ezitzaile, osan hartzeuna nire limitazioak eta sistemaren limitazioak eta ume bakoitzaren limitazioak eta horrekin benga guazen ikustea zeitea dugu, bai? Bai. Bueno, beste alde batetik, zure ustez, ze garrantzi dute errutinek, begiradak eta hotxa entoinuak haur txikien komunikazioan? Osa, esatezunan ari da errutinak, nola jarri, nola iraman. Gauza desberdinak dijoaz galdera hortan, errutinakin, esango nuke orokorrian, rutina bat mantentzea ume askoei oniteiela, ze horrek seguridadia mateie, jakitea zerren atzetik zer datorren. Bai? Orduan, rutinak bere zentzu bat eduki dezake, rutina horiek baino importantea iruditzen zait, aurrak erreferentzizko figurakin, hasiera baten gurasoekin, baina gero zuek hezitzaileekin dakan binkulua, vale? Atxikimendu hori segurua da no ez. Zer esan nahi dut honekin? Ume batentzako errutinan barruan, baldin bada txajun, zapatillak aldau, pijama jantzi, o dutxao, jolastu, afaldu, oera. Osea, rutina bat baldin badao eta etxe betiko etxean eta bere logeilan eta bai? Osea, badakigu ja zer da onda nola dan, rutina horrek ume askontzako seguridade ematen bezala, ume hori atatzen maizu ordutegi horietatik, etxe hortatik eta bat gauza horien atzetik eta juten baldin bagea baino porreta beste leku batea, eta beste ordutegi batekin, eta beste modu batea, eta beste logela baten, eta tal, abrai errutina horiek ezbetetzeak apego atxikimendu seguru bat baldin badauka, ondo moldatzea. Bai? Ume batzuk, ja, bere txetik atatzen juzunean da porreta, eta altera hoiteia, bai? Orduan, ume batzuk atxikimendu seguruakin naiz eta rutinak ez mantendu ondo funtzionatzeue, beste batzuk atxikimendu seguru eukigatikan errutinak aldatzea altera hoiteie, bale? Orduan, ez nuke esango errutinak bete inberdia ume danantzeko bestela gaizki egia, esango nuke, behintzat atxikimendu segurua baldin badago, goazen ikustea oin ume honentzako bereziki rutinak mantentzea importante baldin bada, goazen mantentzea, bai? Eta beste batentzako, atxikimentua seguru eukitzean ekoa du, ze rutinak mantendu da ere ondo funtzionatzeu. Bueno, orduan ez dakat izan beharrik hain estriktua. Zortzitako etxakon berdu, porque bestela ez du... Bueno, pues, helduake, igual incluso rutina horiek bete behar izateak estresa hau berbalin manau, ez dakiz egite joten hobeo, ez? Orokorrean orduan, esango nuke erretunak bai, normalean laguntzen dutela, eta liberian atxikimendu segurua ere ikitzeai indar gehiago jarriko niokela, rutina horiek esen baldin badia, o beti ere ez baldin bada hain zera, ez? Eta gero beste galderan bota ez du baita, ahots tonua, eta begirada, eta... Bai, bueno, nik uste hori danoi, ez? Ahotsak... Eta gero ere bai begirada hori, arreta gehiago. Claro, ez? Orduan, hori gizakiak behar duen gauza bat da. Eta bereziki ume txikiak. Bereziki ume txikiak, ez dazkatelako beste rekursoikan egoera horiek interpretatzeko, ez? Ni momentu baten modu zakarrean nahi bali, osea, helduon artetik zakartasuna tortzen mazait, pues igual, ostras, eski azken aldi honetan loin gabe dabil, edo problema honekin dabil, eta, bueno, lertu dezaket igual, que no va conmigo, ala ere asko kostatzen zaigu, baina ume batek ezin du hori egin, ez? Orduan, guztiz dependitzeunean helduaren begiradakiko, hor oso garrantzitsua izangoa, ez? Inkluso hitzake ulertzen ez dituen garaian, bale? Igual egia zerbait esaten, baina kognitiboki ezin du ulertu esaten nahi da. Igual oso txikia da bendikan. Hoi da, baina naiz eta hitzak ez ulertu, tonuan informazio asko dijoakio, bale? Orduan, igual ez du entenitzen esaten ere izen berbalki, baina nire tonua, nire gorpuzkerakin, nire begira, hori da, hor fungo zaio informazioa, bale? Hitzean baino.
Eta, gero ere bai, guraso batzuk erabakitzen dute, aurrek ez eramatia aurre eskolara. Eta, zer pentsatzen duzu hori buruz? Oso ondo. Ala, lanik. Ala, lo siento. Esplikatu pixka. Bai, claro. Mira, aurrak lehendabiziko 0-3 urte garaia, haurtzaro hartzen baldin badeu, vale? 0, 7, 8, incluso ez, haurtzaroko urte horiek hartzen badugu, niretzako oinarriak jartzeian urtea, etapa da. Vale? Oinarri sendoak jartzea importantea da, etorkizunean izangoan pertsona hori eraikitzen nahi dan oinarriak dielako, bai? Vale, oinarri horiek jartzeak orduan, esaten nahi ginen bezala hor bakoitzak behar du erreferente seguru bat, atxikimentu seguru bat, bere beharrak asetzea, bere ritmoak errespetatzea, bai? Hori oso importantea du. Hori, zein dia bere erreferenti seguruak jaiotzen danean? Gurasuak, bale? Orduan, niretzako baldintzaik favorableenak, vale? Izango zian entorno seguru baten, erreferente seguru baten, erritmoa respetatzea dagoen leku baten, bai? Orduan, printzipioz, ume horren lekua bere habitat naturala bere familia da. Gero 0-3 hartzen baldin badeu, 0-3 garaian, garunak kriston garapena egiteu. Beraz, 0-7 baino importante bai iruditzait, 0-3. Bai. Beraz, 0-3 horietan, atzea jungo naiz, 0-7 izatetenean, zeatik iruditzen zaizue eskola, hezkuntza ez dela derrigorrezkoa? Derrigorrezkoa, 6tik aurrea. Claro, derrigorrezko hezkuntza 6 urtean hastea. Aurrezkuntza ez da derrigorrezkoa, incluso. Ja. Vale? Zaizu iruditzen gure garapeneako edo pertsona bezala beharrezkoa izango baenun, porque bezala gaizki ezituko ginean, derrigortasuna lehenu etzala jarriko? Bai. Beraz, behar, umean garapen osasuntxu bateako eskola ez du behar 0-6 urte tartean. Behar, esaten nahi ez, Gero, zeinek behar deu? Helduak, gurasuak behar deu, gu lanea jutegean tarte hortan, umea atendituta dautea. Eta orduan, sistemak sortu ditu aukera. Ze ondo, aurreskolak, eta aurrezkuntza, eta da hola. Eta ze ondo, jake lanean joan edo nire beste gauza batzuk gine dituten, eta aurra atenditzeko aurrak ere garapen egoki bat eukitzeko hezkuntza bat jasotzen hasteko, sortzen nahi gehan sistemake alik eta zainduenak eta alik eta lagungarrienak izatea umearen prozesuan, bai? Eta horratikan, ze ondo, zuek ikasten nahi zeatena, ikastea gau gozauek eta alik eta umearen beharrak asetzearen bidearen juteko, nire esaten eginen, zuek nahi izan dere, ezin duzue ume baten beharrak eta bere ritmoak asetu dazkatzuenean kopuru horiek. Orduan, umeai behira, galdetzen baiazue, egokien edo lagungarrien etzan izango, daukaun gizartean, eskerrak hau daun. Eta horratikan, ze poza, zuek, egin nahi izatea lan hori alik eta ondoen, baina bere mugakin. Eta muga horiek, inpaktu bat eukiko, umeenan, baina, jake ahor gauden, guazen alik eta inpaktu gutxien izateko eta lan alik eta hobena izateko. Bai, azken finean, hobeto aurrak gurasoak inoria, azkenian behaien leku segura esan dezuna, bere gurasoak eta bere familia, orduan errepente, aurrezkuntzeko egokitzapena, eta ez dakize jende berria, beste, amauz pertsona zu bezalakoak, ez dezu inor ezagutzen, gaur egun dago egokitzapena, eta baino, ez dakitze honek, nik uste ez. Ez? Nire semeak dazkate 20 eta 24. Bai, 20, claro. Ordu etzion egokitzapenik. Ez, nik nintzen nion bitzat, 18, zeon. Ni akordatzen naiz, nine harriz. Nire sarrerakin ez, bigarrenakin, bigarrena irukin, ezarren ere irukin hasi izan, eta irukin, gehienak bikin hasten ziren. Claro.
Bai, baina garai hartan bikin astezian gehienak, eta orduan hirukin sarte berzinan el primer día. Hala. Bai. Bueno, eta egokitzapenak ez digu aseguratzen. Ja. Egokitzapenak aseguratzen digu, tarte bat hartzea, eta umeak ezagutzen jutea, eta pixkanaka gurasoak ertetzen jutea, baina egokitzapenak bukatzen danean, umeak egokitutan egon edo ez egon, gelitu behar du. Eta egokitzapenare, gurasoak lanean juteko ordua iristi zaienean, pues lo siento mucho, nila... Bai. Eta gero, egokitu ditzazke, baina interneten danok dakigu, igual, gaixotzen dira, edo gabonak dira, eta berriz ez tegun nahi, eta negarrez, eta... Bueno. Bai? Eta ez du esan nahi ez du nik anegarrin berre, Baina galdetzen bali maiozu, umearen erritmoak eta beharrak, eta kontuten hartzen egia, eskolak aldu nahi teu. Aldu nahi teu. Bueno, elkarrizketa disfrutatzen egotea espero dugu. Baino jarraitu baino lehen. Kaixo guraso maiteok. Badakigu zuen txikien elikadura zuen eguneroko kezketako bat dela. Hori dela eta, gaur ero babi potitoak gomendatu nahi dizkizuegu. Ero babik osagai naturalekin egindako potitoak eskaintzen ditu. Azukre eta gehigarri artifizialik gabe. Barazki freskoak, frutak eta haragi aukeratuak. Dena zaporea eta elikadura zainduz. Gainera, aurren adinera egokituta daude, lehen koilarakadatatik aurrera pausoz pauso laguntzeko. Ero babi. Naturala, segurua eta maitasunez egina. Orain bai, elkarrizketarekin bueltatzen zaituztegu. Bueno, komunikazioz bortitza Marshall Rosenberg izan zen autoria sortuzuna modelo hau. Sortuzun komunikatzeko, harremantzeko tresna edo eredu bat bezala, kontestu desberdinetako, bare? Osa, ez da bakarrikan eskoletako edo familietako, harreman guztitako da. Zentzu hontan badago liburu bat beak idatzi izuna eta 40 hizkuntza taia itzulita dauna, euskeraz ere badaukagu, ja? Eta da komunikazio ezbortitza bizi hizkuntza bat. Vale? Hori da liburu, autore honek dakan liburuik famatuena esango dute. Eta asko gustatzen zainei, harreman guztitara zuzenduta dago, eta oso adibideak oso esanguratsuak dira, erabiltzen ditunak, eta gero, horrekin lotuta, nik nire lanean gehiago hain naizelako familiekin, zitzailekin, eta hola, modelo hori estrapolatuet kontestu hontara, eta hor idatzi dut, elkarrekin hasi, gurasoei begira gehiago, baina ez zitzaileentzako ere egokile izan daiteke, eta jirafa hizkuntza irakasleentzako idatzi nuen liburua izan da, hor dagoelako hezitzaileek ikasleekin dinamikak, proposamenak egin ditzazkenak gai hauek lantzeko. Aurrezkuntzatik hasita, bale? Liburu hori ez da edukiak danak dira proposamenak. Jolasen bitartez eta proposamenekin, adimen emozionala, eta gatazken kudeaketak, eta gauza desberdinak lantzen juteko, bai? Hori liburu aldetik, gero material aldetik, balen ez dizuetena, azkenean irakurtzeak ez du barneratzen laguntzen guztiz, eta gero honek behar du praktikatzea, eta arduan praktikatzeko, gida bat ere badakat, karpetatxo badana, egoerak edo kasuak aztertu edo landu nahi ditugunean lagundu dezakena, jolasak, kartan bitartez, eta baina, jungo adinak epizkat ikustea, eta ze proposatzeu komunikazioz bortitzak edo. Autore honek, modelo honekin ze eskaintzen zigun, ez? Ni lehenengo gustatzen zik deklaratzea titulua, komunikazio ez bortitza esateanean, lehenengo galdera da, eta zer da bortitza? Ego zer da ba? Fuertia, bezala. Eta zer da fuertia? Bortizkeria ulertzea zer, sozialki esango nuke, jotzea, iraintzea, agresio bat, berbalki, azoze gogor, nesatzen mingarri jaitea, orduan, azken finean esaten egin gauzak dira, mina eraiki dezaketen gauzak, ez? Orduan, autore honek esaten zuen, por supuesto, jotzeak eta berbalki utxusilak esatea mina indezakela, baina mina indezaken gauza asko daude. O bakarri da jotzea, iraintzea eta gauza altxatzea. Mingarriak izan daitezke inkluso isiltasun bat, momentu baten. Baina gero ere bai laguntzen du. Zerrek?
mina egitea ez baina... Egoeratan ez, igual ja referente hori eukitzia eta igual beste persona bat... kasu honetan jakitea zer egin. Hori da. Ez dakit ulertzeten, zer egin, minduta gaudenean edo jotzeakin edo isitzeakin edo zer egin? Adibidez, naia joen dia, eta orduan baki zerratik joen dia eta orduan. Bale, zuretzako pista badala, join bali madit, ze pasatzen nahi zaio, orduan nik kontuzi zeuberko naiz, bai, ikasik edeu horietatik, esan nahi zuz, da? Bai. Kontua da, gizakiak ikasteko mina inbehar zaigu? Ja, bai. Baina gero ere bai handitan, igual eragin Adibidez zertan? Lanera iristean eta zigorra bat jartzea zei berandu iritsizea edo... Claro, etxean igual zuri ez zitu dizue komunikazioz bortitzakin eta lasai nosek eta gero aiatzeza bizirrealea eskola dana, edo igual eskola ondo, baina gero DBH-era eta jada jendea azto Gazterketak hau gaizkin dezu. Vale, ulertze izuet. Eta ikartia ez da prestau. Ulertze izuet esaten hauste dela. Komunikazioz bortitzean eta zigorri gabe eta gauzak ez, esitzen bali madeu pertsona hori, benetan ez dela preste hongo gizarteak dauzkan baldintzetara egokitzeko. Hortik aizate? Bai. Baita horretik esatet, orokorrean daukaula kreentzi bat edo sinismen bat, pertsona ez bali madilou pixkat gogorre egiten edo zozen mingarria egiten, ez deu konfiatzen ikasteko edo egokitzeko kapazitatea eukiko deunikan. Hortikan juten geha. Ontua da, komunikazioez bortitzak ez dula esaten bortizkeririk ez eta ez deu zigortu behar eta ez azarratuta ez dara. Horratikan nahi eta klaratzea, zezan nahi du bortizkeriakin. Nahi diguna laguntzea lehenengo konturatzen zer dan bortizkeria eta zer ez. Eta bortizkeria da honetan eginean, jotzea, iraintza, ez da bizar, baina baita ere gauza sutilauak. Esaten egiten bezala, isiltasuna, begirada, komentaio bat, galdera bat, batzutan oso bortitza da, segun zeinak ze galdera egiten, ez? Orduan, orokorrean sozialki ulertzea jotzea eta iraintzea dela, eta orduan, batzuk tendentzi gehiago dakate, impulsibo izateko, edo... Galdera bat ola pasibo-agresio... Hoi da, eta beste batzuk, ez geha, hain hola jartzen, baina ez raska, zaska, Puñala bat. Puñala bizarki laspartan. Eta horrek igual batzutan min gehiago itxeu, beretan, esatea baino. Bai, orduan, bortizkeia iruditzet injustua dela, titulua eramatea, jartzeianak bortitzak diala eta agresiboa dela esatea, baina besteak niki, baina arraka, ani ez naiz bortitza, ez? Bila. Danak. Diferentzia hau, bat, momentuan esateizula eta bestia, pues, igual... Pixkanaka, bai, bata direktua eta bestia, pues, nahi du pixkan komode... Eguneroa, Orduan, hau ulertzen baldin badeu, bortizkeria dala gauza txikienetik handienea molesti pixkat eraikitze ditenetikan molestia handi edo mina handia edo distantzia handia sortu dezaken hau zer gauza baldin bada, zein demontre libratze geha hortatik? Danok aigea modu bortitzean. Bale? Oain, bakarrikan bortizkeria sartzen baldin badeu, jartzeianak, ordu zengo, ani ez zu bai horaziko geha desberdintzen. Eta modelo honek esateu, tranquil, danok aigeala modu bortitzean, reakzionatzen momentun baten edo bestean, harreman baten edo bestean, bakoitzak bere estiloan, eta hori ite deunean, ez da gaizki da hola. Komunikazioz bortitzak, esategu, bortizkeri da, Marshallek esaten zuen, pertsona danok dakaula kapazitatea ez bortizki aritzeko eta gaina aritzegea. Gauza asko itetugu ez bortizkeritik. Bai? Beraz, danok gea ez bortitzak, baina danok jutegea baitare bortizkerira bakoitza bere estilo propioan, momentu hortan, egoera hori gestionatzeko herramienta edo aukera edo estrategi eraginkorrik ez detenean topau. Momentu hortan, ez detenean konfiau beste modurik egon laikenikan
pertsona hau konturatzeko nerekin hola ez, edo hola jarraitzen mazu ez dakiz zer, ez detenean konfiatzen, beste modu, hobeo da honikan, edo konfiautaren momentu hortan ez baet euki, estado emozional, recurso, hau gestionatzeko, batanok, juten dira, bortizkerira, agresibo, explícito, implícito, por aquí o por allá. Bai. Vale? Orduan, hau ulertzen badu komunikazioz bortitzak ez dator esatea, ez azarrau, edo ez zigortu, edo epaitzen naizea, edo hori gaizki, edo hori bortitza da. Ez dator hori esatea, porque bestela berriz ere bortizkerieran eriko gineak, epaitzen, kritikatzen, kulpabilizatzen, hori ere bortizkeria da. Azarra bingoa eta bestia bortitza eta bila bortitza da nada. Claro, orduan, komunikazio bortitzak nahi diguna da jabetzea eta lehenengo kontzientzia hartzea nun daon bortizkeria niregan eta besteengan, gero bortizki abritzen geanean lehenengo ondo tratatzen hasteko geure burua bortizki aritu izanagatik. Ze jaketan jungo gean bortizkerira, nik, betxuz esan dioten, betxu nereatik nola daun, joder, jame, bale, nire kulpazoin, bortizkeria kanpo hain dut, baina gero nire burura hainez bortizki kulpabilizatzen, edo, epaitzen, edo kuestionatzen. Orduan, jake hori indeten, komunikazioz bortitzak erramienta bat emateigu, konturatzen nahi zenean bortizkei naizela nire burua ondo tratatzen hasteko. Zer da ondo tratatzen hastea? Ulertzea, zer pasa zaiten, pasentzia galtzeko, edo hola erantzuteko, edo beste hau esateko, edo ez esateko. Ulertzea, onartzea, nire mugak dazkatela, ez dela jakin izan hobeto egiten. Begiradak goxo edo ulerkor bat ematea nire buruai, torpe ibili baldima naize. Ze hori izangoa gero zueke ez hitzaile bezala zuen aurtsuei eman nahi diluzena, ze zuen aurtsuak modu torpean ibiliko dira. Eta beraiek ere batek hortzakain diola, bestia gutzain diola, bestia gertak izan dela, bestia gizan, epaitu ingo deu, kritika ingo deu, zigortu ingo deu, edo nahi deu lehenengo ulertzea, ze pasatzen nahi zaio, hola erantzuteko, hoi berdinean ere buruaki. Begirada goxo, ulerkor eta apoioa eman nahi balin biduzue, ume horrei laguntzeko, gestionatzen egoera horiek modu zainduago baten edo errespetuzko baten, nire buruai ere, bale? Lehenengo. Claro. Lehenengo, oxigenoa lehenengo. Orduan, komunikazioz bortitza da, ni neuregan daun bortizkeria jabetzeko, ikusteko, eskaintzen digun pistak, baina baita ere gure burua ondo tratatzen hasteko. Eta gero, baina hau ez den nahi hola erantzutea, edo, honi ez diot ez erantzuten, ez nahi zelako osatzen, eta esan nahi den nire iritzia. Hori ere bortizkeria da, ez detenean ez esaten esan nahiko nukeena, nirekiko, bale? Orduan, oin zein nahi dut, hor komunikazioz bortitzake, rekursuak emateizkigu, espresau nahi detena espresatzeko asertiboki. Besteai epaitu gabe, besteai kritikau gabe edo kulpabilizau gabe edo exigitu gabe. Eta horreako ere rekursuak emateizkigu. Gehi, bestea ere, esan duen bezala, onbean kasuan, beste dozein kasuan, modu torpe, eskor, edo mingarria nahi bali madare, nola entzun nahi dut lehen esan dezuen aktiboki, edo empatiaren nola jarri nahi diot, ume horrei egiten nahi dan, edo heldu horrei esan, edo egin duen horren aurrean, horreako ere rekursoak emateizkigu, gehi, ulertzea, aurrori edo heldu hori bere torpezan ez du esan nahi nik baimentzeten ikan eta ados nahonikan, beraz mugak jarri nahi bali maitut, nola jarriko ditut baitere mugak ez bortizki. Horreako pistak ematu izkigu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, zuei ere, bai? Oso interesgarria. Posten naiz, zuek egata dituzuen galderak basuten bere miga. Bai.